eta hasiera emongo txagu Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurari. Eguneko aztergaien artean, lehenengo puntu modure, arteko akta onartzea hala badagokio. Ez dakit aktaren gainean zeu zer dako zuen esaterik. Vale. Aurrera egingo dugu, bigarren puntu modure, alkatetza dekretuak. Ez dakit galderaren bat dako zuen alkatetza dekretuen gainean. Vale, aurrera egingo dugu. Hirugarren puntu modure, Gatikako herri antolamendu plan orokorra eratu eta formulatzea onartzea eta plangintza eratze prozesu honekin lotutako parte hartze plana onartzea hala badagokio. Hilabete honetako komisioetan gugaz izan genduen Gatikako udalak duen talde redaktorea Arrutiark enpresa, Oiana Arruti bera egon zen azaltzen prozesua eta hasierako pausuak eta hurrengoa diktaminatu zen gaia. Gatikako herri antolamendu plan orokorra eratu eta formulatzea onartzea eta plangintza eratze prozesu honekin lotutako parte hartze plana onartzea hala badagokio. Zioen azalpena. Arteko plangintza prozesuan Gatikako udalak onartutako plan orokorrari Bizkaiko Foru Aldundiak 2018ko foru agindu baten bitartez garrantzizko zuzenketak ezarri zizkion berriro ere, plangintzak hasierako akordio bat hartu eta gainontzeko prozesua egitera bultzatu dutenak. Honetarako, iaz APO berria egiteko lizitazioa egin zen, eta orain prozesua hasteko plan orokorra egitea onartu eta plan horren partaidetza plana onartu behar da. Ez du inork erreklamaziorik ipini eta beraz orain behin betikoz onartu behar da. Diktaminatu zen eta diktamenaren emaitza, bozketaren emaitza, hurrengoa izan zen. Abstentzio bat Bilduren partez, aldeko botoak EAJaren partez 5, eta ezezko botoa GTIren partez 1. Diktamena aldekoa izan zen. Beraz, proposamen berbera jartzen dugu mahai gainean. GTI. Entzun da? Ez. Ez. Bildu. Abs. Ez datxo entzuten, Iker. Ez dakit berrein bauz. Bildu abstentzioa. Bai, abstentzioa. EAJ. Bai. Vale. GTIko 2 boto ez, Bilduko 2 alderdikideak abstentzioa, eta EAko 5 partaideak, hori ikusten dutze bai, aldeko botoa. Oso ondo. Hurrengo puntura pasatuko garez, 6. puntura. Eraikuntza... Nik azaldu nahi nuke... Bai, parkatu, Mikel. Albada, ez dakit. Igual prisatik... Noski aldana, parkatu. A ber, gehien baten, da geudeko usan zalantzak ageri azteko zerean, ez? Hemen osoko bilkura. Orduan, esan berdot, ezezko asuntua dela prozedura hau, nahiko susmagarritzat joten dugulako, ze Euskal Herriko arkitektoen elkargoa berak, bere ja sartu da espedientean eta egin ditu bere rekomendazioak eta
uste dut, zuzendu duzuzela, eta bar. Baina horrek gauzek ez dire kontatzen, hemen argian, ez komisioetan erez, eta horrek gauzek susmogarriak dira, ze transparentzia eza donde los haya. Bueno, bigarren aldetik eta prozedura susmogarri hori finkatzeko, zabiltzaze komentatzen horti, haunde 70 etxe bizitza egingo direla, eta ez daki zer, eta ez daki nor, eta bindikarren planteamentu minimoak berez duzu ez egin. Orduan, ja zeuen aho batezko botere horregaz, ja planteamentu dekozuna da, rodillo eta ganetik pasatzea parte hartzeri eta beste guztiet. Orduan, susmogarria da hau dana. Gero, ekipo egokia dala, bai, izango da, niretzat dana dire ekipo egokiak, lan egiteko gogoa badake eta holan ikusten bade euren lanari, nik ez dotzete zer esango, ze dana diro onak. Baina, argi itxi berduguna da, ekipo bat, Gatikako herriak erabakitzen du, Gatikako udalak edo udal gobernuak, ala diputazioak. Ze hemen, esan dira gauza olakoziak. Eta argituko dut. Ezke diputazioan kontaktu handideke honek taldeak. Bueno, orduan ze pasan da. Diputazioak erabaki du ze jentek egin behar duen Gatikako normatibaren asuntua? Bueno, hori bere beste zalantza bat. Transparentzi esaten dana, ez dut ikusten aurretik dana prestatuta badeko zuen. Gehiago, emon denbora purbet, adina ez da pasatzen. Ez dako prisari, tranqui. Lehengo egunean, komisioan, azaldu da bena ekipoak, independientemente de nola aukeratu den ekipoa, izan zen legedia errespetatuko duela. Ez zuen inventa ezer bere ekipoak, osea, orain arte gauzen inolako jakin barik zer ingo den edo zer egiteko asmoa dan. Aunque zuek badakizue zerbait. Baina, bueno, apurka enterako gara. Ze horre hongo gara, parte hartze minimoa badago, posibilidade horren lanean edo aleginean. Bueno, gero, esan gure nuen ja de paso, herriko urbanismo arloko aholkularitzan, baina, bueno, horrek gauzek egingo duguz berba ametik aurrera. Personalismo asuntua ez da. Vamos a ver. Arruti taldea oso ekipo ona da. Eta niretzat, ez dakit, gustukoa dira. Berez. Baina horrek ez dugu esaten hau prozedura ondo eginda da. Inondik, inora berez. Eta orduan, hola nazten diren gauzak ez dakit ba. Ez dakit ba nola goa bide erongo den. Beste barik, horregaz eta azkenengo reflexio, baina ganetik bakarrik izango, ekipo honek ja aurretideko markata nola egingo duen autopista elektrikoaren eta subestazioen kokatu non eza edo legalitate betetzeko rollo hori bere, honek normak horregaiti dire prisaskoak, kaldera dire, alaire, badezpa, beste barik. Bale, Mikel, eskerrik asko. Bueno, apurbet, erantzutearen gauza asko bota osuz, eta ez dekietan erantzungo batzuk apuntaten joan naz. Esan dozu, bueno, arruti enpresa edo ekipo redaktorearen kontratazioa edo honek direzen edo beste edik egongo dan edo zerbaitik honek, bueno,
Hemen gogoratu behar da, pasadan urtean, 2021 urtean, ekipo redaktoria kontratatzeko lizitazioa atara zauela Gatikako udalak. Lizitazio publiko bat izen zan, eta nahi zuena aurkeztu ahal zan. Gogoratuko dugu, Arrutiark enpresa bakarrik aurkeztu zala lizitazio honetara. Orduan, Arrutiark enpresari adjudikazioa izen zan, lizitazioa eginez, oinarte egin izen dugun moduen, eta adjudikazan aurkeztu zan enpresa bakarrari. Osea, kontratazioaren egoera dala eta zergaitik enpresa hau, pentsatzen dut, argi dauela, zehostantzean, egiten direzen kontratazio guztiak lizitazioaren partez, dudan ipin boz, danak iten duzolan, eta kasu honetan ganera, esan egon dudan diripere, ze bakarrik eure presentaziren. Plan generalak egiten, ez da presentatzen jente askori berez. Eta, Gatikeko kasuen ganera, kasu nahiko espeziala da, eta ez da plan generala bere utzutzetik ikasten dana. 2018 urtean Bizkaiko Foru Aldundiak artera aurkeztu zirezen proposamenak atzera bota zituzen, eta hor behar bat egin berri zena aparte, ez da utzetik ikastea, eta talde honek, ekipo honek hartu zuen sama hori, edo aurkeztu zen eta adjudik datuen. Komentaten dozu, transparentzia aldetik, nik uste du, transparentzia aldetik, Arrutik aurkeztu dauela, zein izango dan gure prozedura, zein dan prozedura ez gurea, normalean plan generalak egiteko zein izaten dan prozedura. Beraz, guk teknikuen esku gauz, niretzat, gure taldearen zat, lehenengo plan generala da, azkenean adituak ditu lan hau egiteko, eta pausuak legez eta berdan madun eiteko, eta holan gabiz eiten, eurek esaten dozkuen moduen ez, azkenean guk jakingo bank dana, eurek sobran dauz, orduan, Arrutiark esaten dozkun moduen, epeak eta goaz tinkatzen. Momentu honetan, prozesua hasi bakarrik egin da, hau partaidetza prozesua da, gaur onartzen duguna ez, herriak bebai, behar dan moduan, azaldu zertan gabizen, zer gertatu dan oinarte, oso importantea da bere bai, zer gertatu dan oinarte, eta oraindik aurrera zer eiteko almena dakogun ez, danon artean. Esaten dozu, jenteak dinola, ekipo honek, edo, hartu emon hona dakola Bizkaiko Foru Aldundiagaz. Ez dakit esaten dozun, Arrutiark egaitik, edo esaten dozun, gu talde gobernu bezala. Ez dakit, baina gogoratu behar dugu, momentu honetan gauzen pertsona berdin-berdinak 2018 urtean bere bai Bizkaiko Foru Aldundira aurkeztu gendula gure proposamena eta atzera bota zauriela, zuzenketa batzuk egiteko. Orduen ez dakit relazioa ona bada ala ez, berdinak gauz bai Aldundian eta bai udalean. Azkenean ona bada danantzat izango da ona, herriarentzat izango da ona, nik pentsatzen dute. Baina, 2018an aurkeztutako proposamen horrek ez zuen aurrera egin. Eta horregaitik gauz hemen berriro prozesu guztia hasten. Orduan, ez dakit, ona da nada ez. Baina, ojala, ona izatea ze uste dut herriarentzat izango dela ona, ez pertsona batzuentzat, herriarentzat. Esaten dozuna, hori hasieran esan dozuna, nik ez dakot ideari berez honena. Hori Euskal Herriko arkitektoen ez dakiz hori, nik guk ez dakogu ideari berez, hemen da gure idazkaria bebai, hola horik ez dugu entzun. Orduan, hemen, egongo da, Mikel, baina benetan ez dut nik, pasatu dokumentua,
nik ez dakot ideari, perez momentu honetan nola horik pasada unik arterauko gauzakaz ez daite, oinarteko, igual espedientearen bat egongo da, momentu honetan guri arrutiarkek esaten diguna guztia egin izen dugu, segun eurek itinean prozedimendu guztia, hasierako abia puntua hori da partaidetza prozesu hori irekitzea, eta udal batzak onartu behar duen gauza da, eta horretan gabiz momentu honetan. Ondino, prozesua luzea da, bakarrik hauz, lehenengo puntuan, zeinetan parte hartze prozesu hori onartu behar da. Eta hori da esan behar dana. Bueno, orduen, boskatu dana da alde batetik eratzea, eta parte hartze planak onartzea. Enazostuz. Oso ondo. Vale, eta, bueno, besteari dagokienez, idatzi hori, pues, bere garaian pliego bat egin zuten iradokizun bat izan zen. Baina, bueno, lizitazioa egin zen, eta Arrutiarte izan zen, aurkeztu zen enpresa hori. Bueno, honik ez komenta dut hori lizitazioa zelan egin zen, eta, bueno, ez dakot horri prozedimendu aldetik. Dinot, arkiteto, euskal arkitetoen enkarguaren iradokizuna. Edo idatzi hori buruz. Baina hori zer izan zen, harinagoko, ez dago ingo gauza bat izen da, lizitazio momentuko gauza bat argitu zana, momentu horretan. Hasierako pliegoi egindako alegazioa. Egia da, parkatu, orainari naiz gogoratzen ezken nire burura ekarri dut momentu hau, baina ez gauz momentu honetan. Gauz, hasiera batean, pliegoak egin zirenean, lizitazioa atarateko, bai, egia da, Mikel, bai, badakizartaz ari zaren hitz egiten, parkatu, pentsatu momentu honetan gauzela, baina ez gauz ja, oindala hori, ia urte bete edo, bueno, pasadan udaberrian, uste dut, baina, bueno, hori... Hori izan, alegazio hori onartu egin zen, aldatu egin genuen plegua, berriro prozedura hasi zen, eta prozedura horretatik dator, Arrutiarte aurkeztu zen eta bakarrik zegoen, baina guzti hori kontratatzailearen perfilan dago. Informazio guzti hori Eusko Jaurlaritzako kontratatzailearen perfilan dago. Azalpenak, iradokizunak eta dena. Eskerrik asko idazkari, ez naz, Mikelek izan doztenean, ni ez naz gogoratu izen, baina holantzi izen zen, bai. Aldatu zen, barriro atera zen, eta behar dan moduen entzan, bai. Bai, Eusko Jaurlaritzako portalean agertu dena da. Osea, nik ez dut espioiri bidali inora, ez nada de nada. Herriko parte hartzaileen zera da, aportazioa beste barik. Oso ondo. Venga, aurrera egingo dugu, laugarren puntua, eraikuntza, instalakuntza eta obren zergaren ordenantzaren aldaketa hasierako onartzea hala badagokio. Kasu honetan bere bai, informazioa batzordeetan eman zen, zelan errakuntza bat zegoen ordenantza horretan, eta, zuzentzea zen gauza. Diktamena irakurriko dut, gaia eraikuntza, instalakuntza eta obren zergaren ordenantzaren aldaketa hasierako onartzea hala badagokio. Zioen azalpena, informazio batzordean proposamen hau diktamenerako jarri zen. 2019ko urrian ordenantza honen 9. artikulua aldatu zen. Lehenengo erazkineko egoeratarako aurreikusita zegoen legez kontrako 180ko ogaria kendu eta karga tasa 0,10% jeusteko. Hori eginez gero, ogaria aplikatu eta gero suertatuko zen kuota edukiko genuela uste izan genuen. Realitateak ordea, kalkulua txarto egin zela frogatu du, gutxiago kobraten baitugu. Kuota berbera kobratu alizateko karga tasa 0,10%koa izan behar da. Diktaminatu zen eta diktamenaren emaitza hurrengoa izan zen.
Abstentzioa GTren partetik boto bat, Bilduren partetik boto bat, eta aldeko botoak 5 EAJren partetik. Beraz, diktamena aldekoa izan zen, eta proposamen berbera mahaigatzen dugu bozkatzeko. GTI? Azten ditugu gara, zuen errakuntza zuzentzearen kontra ez gauz. Ondo, Amaia? Estamos sacando verdad. Maia, Bildu. Abstentzioa. EAJ? Bai. Vale, orduen EAJ bost bai. Vale, orduen, hasierako sonatzen da aldaketa hori, eta bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, jende aurrean ipintzeko 30 lan egunez, epe horretan erreklamaziorik ez badago, behin-betikotzat onartuta emango da, gaur behin-behineko onartu da. Vale? Oso ondo. Bale, 5. puntura pasatuko gara. Gatikako udaleko lanpostu zerrendaren aldaketa onartzea hala badagokio, soldata igoera gauzatu eta lanpostu zerrendari zuzenketak egiteko. Kasu honetan bere bai, batzordeetan azaldu zen gaia, eta hurrengoa diktaminatu zen gaia. Udal langileen soldata igoera 2%, eta udal langileen lanpostu zerrendan zuzenketak. Zioen azalpena. Estatuko aurrekontu orokor legeak zehazten duela, sektore publikoko langileen soldatak 2% igoko dela. Hori dela eta, igoera hori onartzea proposatzen da, eta beraz Gatikako udaleko lanpostu zerrendan igoera horien kopurua isladatzea berari asko osagarrian. Era berean, orain arte, Bizkaiko aldizkari ofizialean agertu izan diren lanpostu zerrendetan aipamen batzuk falta zirela eta orain onartzea proposatzen da lanpostu zerrendan titulazio, eskala, azpieskala eta beste aipamen batzuk ere jasotzen dira. 2021ko martxoaren 10ean Eusko Jaurlaritzak gutuna igorri zion Gatikako udalari adieraziz 2021ko martxoaren 8ean BAO argitaratutako Gatikako udaleko lanpostu zerrendari legeak ezarritako aipamen batzuk falta zitzaizkiolako. Era berean, gizarte langilea, etxez etxeko laguntzailea eta administratik karreradun funtzionariak direla dio, baina Gatikako udalean 2006tik agertzen dira lan itunpeko langile moduan. Lanpostuen zerrenda agertzen da, eta bere bai eskala, azpiskala lanpostu motak eta informazio desberdina. Diktaminatu zen eta diktamenaren emaitza hurrengoa izan zen. Bilduren partetik boto bat bai, EAJren partetik baiezko 5 boto, eta GTIren partetik baiezko boto bat. Beraz, diktamena aldekoa izan zen, eta proposamen berbera mahairatzen dugu. GTI? Bai. Amaia? Bai. Eta Nekane? EAJ bai. Bai, dinot, hau batez onartzen dela, eta uniko retroaktiboki, ondorioak ja urtarrilaren batetik aurrera atzera eraginkortasunez. Osea, efektua retroaktiboki urtarrilaren batetik aurrera edukiko dituela, bale? Bale. Jarraituko dugu eguneko aztergaien 6. puntuagaz, Gatikako 2022ko Euskara sustatzeko erabilera plana onartzeko dekretua. Kasu honetan ere bai, Euskara plana bidali zen talde guztiari, eta batzordean komentatu gendun, eta hurrengo diktamena egin zen. Gaia, Euskara sustatzeko erabilera planaren
2022ko kudeaketa plana. Zioen azalpena. 2022 urtean, Gatikako udalean Euskara sustatzeko erabilera planeko 2021ko kudeaketa plana onartu behar da. Besteak beste, Euskara sustatzeko ekintzak burutzeko udalerrian. Diktamenaren emaitza hauxe izan zen. Aldeko botoak EAJaren partetik 5, GTIren partetik 1 eta EH Bilduren partetik 1. Beraz, diktamena aldekoa izan zen. Eta proposamen berbera jartzen dugu bozkatzeko. GTI. Bai. Amaia. Bai. EAJ. Bai. Vale. Orduan, hau batez, onartzen da, 2022ko Euskara sustatzeko erabilera plana. Gero, parkatu lehen aztu zait, 5. puntuan esatea, akordio hori baita ere bidaliko dugula Bizkaiko aldizkari ofizialera, eta jendaurrean ipiniko dugula 15 egunez. Epe hori igarotzen danean erreklamaziorik ez badago, behin-behineko onartuko dela, behin-betiko onartuko dela, barkatu, behin-behineko orain onartu dela, bale? Hori 5. puntuari dagokien, ez lehen aztu zaitezak. Bale? Alberto, eskatzen dago hitza. Bai, 6. puntuan zalantza bat daukagu. Bozkatu dugu, diktaminan bozkatu dugu, baina hemen 6. puntuan dekreto bat dala, dio gai ordenak. Dekretuak bozkatu behar ditugu edo hori da nire zalantza. Gatikako 2022ko Euskara sustatzeko onartzeko dekretoa. Ez da, hori akatsa da. Hori nire akatsa da, Alberto, barkatu, bai? Bale, baldatzen... Akordio da, eta urtero arteko urtetan beti plenoak bidez nire gauza. Ez hori nire akatsa da, bai? Barkatu, bai. Bale, jarraituko dugu. 7. puntua, Butroiko txosna eraikina eta udal titulartasuneko den lurra berreskuratzea, behin betikoz onartzea hala badagokio. Kasu honetan ere, komisioan komentau gendun, eta badakizue prozesu honegaz ja badarrogu zela hilabete batzuk, eta hurrengo diktamena egin zen. Gaia, Butroiko txosna kokatua dagoena eta udal titulartasuneko den lurra berreskuratzea behin betikoz onartzea hala badagokio. Zioen azalpena. 2021ko abenduko plenoan berreskuratzeari hasierako akordioa eman zitzaion eta espedientea formalki hasi zen. Errotaondo jatetxea SL-ri bere egoitzan jakinarazi zitzaion akordio hau eta bere egoitzan inork ez duenez jaso Bizkaiko aldizkari ofizialean eta estatuko aldizkari ofizialean iragarkiak ipini dira entzunaldi epe bat emanez. Ez du inork erreklamaziorik ipini eta beraz orain behin betikoz onartu behar da. Diktaminatu zen eta hau izan zen bozketaren emaitza. Aldeko botoak Bilduren partetik 1, GTIren partetik 1 eta EAJaren partetik 5. Beraz, diktamena aldekoa izan zen eta proposamen berbera maigatzen dugu. GTI. Bai. Bildu. Bai. EAJ. Bai. Vale, moduen behin betikoz berreskuratzen dira, bai eraikin eta bai lura. Prozedura egin ostean, azkeneko akordio honen. Ederto? Bale, orain eskaerak eta galderak puntura pasatu baino lehen, hurrengoa proposatu gura dut martxoak 8ko Eudelek bidalitako adierazpen instituzionala, komisioetan ezin izan genduen aurkeztu oraindik heldu ezalako, justo hurrengo egunean heldu zen eta emailez bidali esan zinegotzi guztiei,
eta proposatzen dut denboraz eta garaiz bozkatu ahal izateko urgentziaz puntu hau sartutea. GTI? Bai. Bildu? Bai. Eta EAJ? Bai. Orduen urgentzia onartuta. Bueno, hori, martxoak 8ko adierazpen instituzionala irakurriko dut, hau eudeletik etorritako adierazpena da, alderdi ezberdinekin adostutakoa, eta irakurriko dut. 2022ko martxoaren 8ko adierazpena. Berdintasunaren legea berritzea, berdintasunaren aldeko konpromisoa indartzea. Urtero bezala, martxoaren 8an, emakumei historikoki usurpatu zaizkien eskubideak lortzeko egindako borroka anitzen esanahia gogora ekarri eta aldarrikatu nahi dugu. Borroka horiek zalantzarik gabe emakumeen bizitzako hainbat arlotan aurrerapen handiak lortzen lagundu dute. Eta emakumeen elkartean eta mugimendu feministaren ekarpenik gabe ez iratekeen posible izango. Norbanakoen, kolektiboen eta erakundeen arteko elkarlana da. Nork bere eragin eremutik abiatuta. Indarrak batuz eta estrategiak partekatuz. Helburu bera izanik jomuga. Emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzea. Gaur egun ere, bide luzea dugu egiteko, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eraginkorra lortzeko. Eta horregatik ezinbestekoa da emakumeen eguna aldarrikatzen jarraitzea. Esparru horretan, Eusko Legebiltzarrean berdintasunako 4/2005 legearen aldaketa onartzeari balioa eman behar zaio. Berdintasunaren alde eta indarkeria matxistaren aurka jauzi kualitatiboa egitea ahalbidetuko duen arau esparrua eraikitzeko testuinguru egokian sustraituta baitago. Badakigu gaur egun gure herri eta hirietan berdintasunarekin gero eta sentsibilizazio handiagoa duten herritarrak ditugula. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako neurriak gero eta gehiago eskatzen dituztenak. Horregatik, lege berri hau aukera bikaina da gizartearen aldarri hori eta erakundeek herritarren aurrean duten konpromisoari erantzungo dion tresna bat emateko. Berdintasunerako legearen aldaketa dator, zeinak berdintasun politikak indartzea ekarriko duen. Eta beraz, gizarte bidezkoago eta berdinzaleago baterantz aurrera garamatzana. Hori guztia emakumeen eta gizonen berdintasuna giza eskubidea izateaz gain, demokrazian sakontzeko eta euskal gizarte kohesionatuagoa, inklusiboagoa eta sozialki eta ekonomikoki jasangarriagoa eraikitzeko behar estrategikoa dela sinetsita. Eta gizarte gisa dugun erronka honetan, toki erakundeok arau esparru berriak dakarren erronka handiari, ahalik eta erantzun onena emateko aukera dugu. Beti ere, herritarrekin eta tokiko elkarte eta mugimendu feministarekin lankidentza estuan. Toki entitateek berdintasunarekin eta emakumeen aurkako indarkearik gabeko gizartea eraikitzarekin duten konpromisoa argia izan da. Azken 15 urteetan eta 4/2005 legeari erantzunez, Euskadiko udalak egiturak aurrekontuak eta sarea sortuz joan dira berdinsareatik tokiko komunitateen eta euskal herritar guztien beharrei eta eskaerari erantzuteko. Aldi berean, beharrezkoa da aurrera egitea jarraitzea, hobetzen jarraitzea, eta udalerriei batez ere txikienei erronka horiei aurre egiteko tresnak ematea.
Honako hauetan sakondu behar ditugu. Politika publiko guztietako berdintasunaren zeharkakotasunean, emakumeen ahalduntzean, zaintza lanak ikusi arazi, baloratu eta partekatuko dituen gizarte baten eraikuntzan, gizonak berdintasunean inplikatzean, pobreziaren feminizazioan gutxitzean, emakumeen sexu askatasunaren alde, eta hezkuntzan emakumeentzako bizitza askea eraikitzeko balioak aldatzeko tresnarik eraginkorrena den aldetik. Horregatik, martxoaren 8an, Gatikako udalak konpromisoa hartu du berdintasunaren arloko politiken eta zerbitzuen diseinuan eta plangintzan aurrera egiteko. Dagozkion jarraipen eta ebaluazio mekanismoak bultzatzeko eta indartzeko. Bai eta arauak, jarraibideak eta gidalerroak egiten ere. Lege honetan eta lege hau garatzeko araudian, ezarritakoa beren esku hartze eremuetara zehazteko eta egokitzeko, eta behar diren baliabideak emateko. Zehazki, konpromisoa hartu nahi dugu honako erronka hauetan pizkanaka aurrera egiteko. Berdintasun politikak garatzeko baliabide ekonomikoak, pertsonalak eta teknikoak indartzea. Berdintasunaren aldeko lanean, generoaren eta giza eskubideen ikuspegia indartzea, bai eta udaleko arloen arteko koordinazioa ere. Administrazioko langileen berdintasunari buruzko barne prestakuntza bultzatzea, oinarrizko, derrigorrezko eta etengabeko prestakuntza plana progresiboki planifikatuz. Emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien biktimei arreta emateko sistema zabaltzea. Gure eskumenen esparruan, detekzio goiztiarreko sistemen hobekuntzan aurrera eginez. Neurri guztien erdigunean biktimen eskubideak eta haien ahalduntzea kokatuz. Eta biktimen erreparazio eskubidearen aitorpena aintzat hartuz. Ikuspegi intersekzionalaren integrazioan aurrera egitea. Emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloko esku hartze publiko osoaren ikuspegi inspiratzaile gisa. Herritarren sentsibilizazioan sakontzea, gizartea kontzientziatzeko eta emakumeak ahalduntzeko kanpaina eta programa instituzionalak daudela bermatuz. Bereziki gizonak eta haurrak. Berdintasunaren aldeko eta emakumeak ahalduntzeko neurriak osotasunean garatzen jarraitzea. Mugimendu feministaren parte hartzea bultzatuz eta haien ekarpenak sartuz. Erakundeen akordioak eta koordinazio sistemak eta protokoloak hobetzea eta aldian eguneratzea. Martxoaren 8 dela eta herritar orori dei egiten diogu udalerrietan antolatutako mobilizazioetan parte har dezaten. Hau da, eudeletik heldu jakune testua, martxoak 8 galata, eta bozkatuko dugu. GTI? Bai. Bildu? Bai. Eta EAJ? Bai. Vale, orduan hau batez, 9 botoak. Bueno, azkeneko eguneko aztergaien puntura pasatuko garez, 8. puntua, eskaerak eta galderak, ez dakit zeozer dako zuen komentateko. Bueno, eserrez badago, eskerrik asko dan hori, eta egun on bat izan. Agur.